Kaixo, egunon guztioi, lankideok, ikusentzuleok, ia ez da hegoaizearen arrastorik, atzo bertan fronteska bat iritsi zen iparretik, ia oztu zuen, gaur barealdi bat espero dugu, oraindik ere euri pixka bat egin lezake mendebaldean, baina prezipitazioa ez da atzo bezain emankorra izango, atzo ipar isurian zaparrada, nahiko zakarrak izan genituen eta ekialdean Oskar Bixamar esnatu da eguna eta izoz punturaino jaitsi dira termometroak, eta gaur egunez berotu ezinik, gainera oraindik ere hodeitsu geratuko da zerua, batez ere mendebaldean, poliki-poliki argitzera egingo du, baina ia egun laburretan gaude, haizea ipar-ekialdetik kostan, Bagurrina Nafarroan, da beraz temperatura oso hotzetik abiatu da, adibidez, Nafarroko leku askotan, esan dute, zeropetik, gradu bat adibidez pare bat, Iruñako kasuan, mendebaldean epelxeago dago, baina estali horrekin temperatura 10 gradutara iritsi ezinik, Gasteiz eta Iruñean, kostan epelxeago, baina, 12-13kuak eta esandakoa, bihar, arratsaldetik aurrera, orduan hasiko da benetan aire hotza sartzen, fronte bat etorriko da, bihar goizean barnealdean izotza eta giro argi xamarra, baina bihar arratsaldean euria, ostegunean egun osoan zaparradak, hoztu eta elurraren mailak behera egingo du. Osteguna bukatzerako 500 metro inguruan bota dezake batez ere mendiguneetan eta ostiral goizean are hotzago, honek benetan negu tankera dauka.